Abuztuaren 11tik 18ra Gernika Lumoko jaiak 2016. Abuztuaren 11an Lurgorrin, Deuskiz, Esnebeltza eta Tximeleta. Basilekuan, abuztuaren 13an Tuz eta Doktor Deseo. Rock gogorra eta pop rock doinu ederrak entzungai. Abuztuaren 14an Dientes de Luna, Makonak eta Jospa. Rock and rolla, ikutu zeltak eta erromeria. Abuztuaren 15ean Niña Coyote eta Chico Tornado eta Lendakariz Muertos. Stoner eta punk rock doinu ironikoak. Abuztuaren 16an Bad Manners eta Garillak 26. Eska, mitikoa eta tradizioa nagusi. Abuztuaren 17an The Riff Trackers eta Gozategi, rock and rolla eta trikitixa doinuak. Eta abuztuaren 18an Erramun Martikorena, euskal bakarlari mitikoa. Gernika Lumoko jaiak 2016.